Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala. Uda gerturatzen denean, ze eguraldia egingo duen jakina izaten dugu. Izan daiteke uda, udazkena, udaberria, ala negua, baina urtaro aldaketa dagoen bakoitzean, galdera hori egiten digute, bereziki kazetariek. Uda bero dator, euri asko egingo du, hondartzara joateko beta izango dugu, horiek izaten dira galdera motak. Galdera errazak, bai, baina erantzun zaila dutenak. Edo zailak baino, esan dezakegu, erantzunak nolabait ondo zehaztu egin behar direla. Udan eguraldi txarra datorrela, euritsua izango dela, edo udan bero handia pasako dugula entzuten dugunean, informazio horri zein punturaino kasu egin behar diogun, zehazten saiatuko gara. Urtaroko iragarpenen munduan murgilduko gara beraz troposferako atal honetan, ozeanoek eta El Niño bezalako fenomenoek duten garrantziaz hitz egingo dugu. Baita gurean izan dezaketen garrantziaz ere. Eta ezinbestean iragarpenen fidagarritasuna aipatu beharko du eta nola ez, klima aldaketak ere izango du bere lekua. Zatoz gurekin. Lehenengo atala. Zer eguraldi egingo du udan? Urtaroko iragarpenak. Horrela esaten zaie, urtaro oso baterako edo hilabete oso baterako egiten diren iragarpenei. Epe luzera egiten diren iragarpenak dira eta beraz, datozen egunetarako egiten diren iragarpenekin, antzekotasunak badituzte bai, baina ezberdintasunak ere eta asko gainera. Hasteko ezin da jakin hileko edo urtaroko egun bakoitzean zein eguraldi egingo duen. Zein egunetan izango dugun euria, ala zein egunetan temperatura 30 gradutik gorakoa izango den. Hori ezin dute egin. Urtaroko iragarpenek datozen hilabeteetan batazbesteko baldintzarik probableenak zeintzuk izan daitezken esaten digute. Zein izango den batazbesteko temperaturarik probableena, baita euriko puru probableena ere. Gehienetan anomalia modura ikusten ditugu emaitza hauek, temperaturaren anomalia eta prezipitazioaren anomalia. Hau da, gehienez, jakin dezakegu urtaro edo hilabete bat ohi baino beroagoa ala hotzago datorren eta gauza bera prezipitazioarekin. Batez bestekotik gertu dagoen, gora ala behera dagoen, hau da, euritsua ala lehorra izango den. Beno, hori ez da gutxi, ez da? Uda ohi baino hotzagoa eta lehorragoa izango dela jakingo bagenu, gaitzerdi. Baina, zein punturaino da fidagarria iragarpen hori? Zein punturaino izan daiteke informazio hori erabilgarria? Segun eta munduko zein lekutarako egiten ditugun iragarpen horiek, fidagarritasuna ezberdina izango da. Eta Europarako aurreratzen dizuet, iragarpenak ez dira oso fidagarriak. Lurrazalaren baldintzak bereziki ozeanoen gainazaleko temperaturaren gogoraberak eragina dute eguraldi patroietan. Eragina apenas nabaritzen den eguneroko eguraldian, bai ordea epe luzeko aldagai meteorologikoen batezbesteko balioetan, adibidez, 3 hilabetera leku zabal batean izango den batezbesteko temperaturan. Hori dela eta urtaroko iragarpenak egiteko erabiltzen diren eredu matematikoak atmosfera eta ozeanoen arteko elkarrekintzan oinarritzen dira. Ozeanoen gainazaleko temperaturaren aldaketak motelak dira, eta nahiko ondo aurreikusi daitezke 6 hilabeteko aurrerapenarekin ere, eta atmosferaren eta ozeanoen arteko elkarrekintzak ere neurri handi batean ezagunak direnez, temperaturaren eta prezipitazioaren batazbestekoak kalkula daitezke. Hala ere, emaitza horiek ez dira baliozkoak planetako edozein puntutan. Iragarpen honenak tropiko ingururako lortzen dira, bertan izaten baita ozeanoen temperaturaren eta epe luzeko eguraldi aldaketen lotura handiena. Adibiderik argiena eta ezagunena El Niño fenomenoa da, Ozeano Pazifiko tropikalaren berotzea, batez beste 3 eta 4 urtean behin gertatzen dena. Munduko leku ezberdinetako eguraldian eragin zuzena du El Niñok. Uholde handiak eragin ditzake, besteak beste Perun, Ekuadorren edo Argentinan, eta lehorteak zor ditzake Indonesian edo Australia iparrean. Tropikoetatik kanpo, munduko beste leku gehienetan, Europa barne, badira antzeko loturak ere badaudela erakusten duten ebidentziak, baina kasu guzti horietan pronostikoen fidagarritasuna dezente txikiagoa da.
Gaur egun, Europarako egiten dira urtaroko eta hileroko iragarpenak, hainbat web orrialde ezberdinetan topa ditzakegu, baina oraindik ere ez dira nahikoa fidagarriak, ez behintzat gurean. Hau da, oraindik ez dira klimatologian oinarritutako pronostikoak baino hobeak. Baina noski, zientzia aurrera doa eta espero daitekena da hemendik urte batzuetara iragarpen horiek askoz hobeak izatea eta nahikoa fidagarriak izatera iristea. Gure lankide Maialen Martijak bere doktore tesian emaitza interesgarriak lortu berri ditu. Bai El Niñok, bai La Niñak, bere aurkako faseak, eragina dute Euskadin udan izan dezakegun eguraldian. Saiatuko gara Maialenekin hitz egiten eta podcasteko atal bat eskainiko diogu gai horri. Euskal Herria berotzen ari da, hori ez da berria. Azken urteetako temperatura, bereziki azken 10 urteetakoa, batazbesteko klimatologikoa baino nabarmen altuagoa izan da. Eta udari begiratzen badiogu, joera ere argia da. Udak gero eta luzeagoak izateaz gain, beroagoak izaten ari dira. Zuetako askok seguru gogoan izango duzue 2003ko berobolada. Abuztuan izan zen eta 10 egunez egon ginen sekulako berobolada jasaten. Orain arte, inoiz izandako beroboladarik indartsuena eta inoiz neurtutako udarik beroena izan zen. Tira ba, geroztik, uda gehienak ohi baino beroagoak izan dira. Ideia bat egin dezazuen, azken 20 urteetan, udak 15 aldiz izan dira beroak, eta bereziki beroak azken 2 udak. 2022an, temperaturaren anomalia positiborik altuena erregistratu genuen 2003koaren ondoren. 2022an, batez besteko temperatura, ohikoa baino 2,4 gradu altuagoa izan zen, eta 2023an, 1,9 gradu altuagoa. Eta hain zuzen ere mundua berotzen ari denez, klima aldaketaren testu ingurua kontuan hartuta, probableagoa da, hemendik aurrera, uda gurean ere beroagoak izatea kontrakoa baino. Beraz, ez gara asko arriskatu behar uda beroa izango dela aurre ikusten badugu. Ba horixe, jakinaren gainean zaudete. Ez esan gero abisatu ez dugunik. Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala.